Hainbat likido sartu dozuek eta guztiok barnean bai bai tragoa eta ridozten eta utzi dagoenean Bai. Es. Bai. Bai. Baiezkoak 351, ezezkoak 10, zurizkoak 14, eta nulo 2. Harina maitzu jaku, eta onako egunetan lehenengo derrigortute gauzena da eskerrak emoten jentiari. 2014 Durangon hasi ginen, ekimen honeaz, 2014 abenduen proposamenen gaitzuen galdeketa eitzeko herrizen, proposatu gendun, talde moduen 2014, eta han hasitako ibilbidie, ba, geurri zendau ba, lehenengo elmuga puntu. Eskerrak batzorde sortu zen, batzorde aretan parte hartuen eta parte hartzen egon dizen Joseba Ainitze, Itzaskun Maite Esti eta hasiera baten Garbine Gorka eta Ainarari bai. Eta eskerrak azkan boladan antolaketan eta galdeketa antolatzen parte hartu daben sustatzaile batzorde bezala Irkusne Urtza, Iñaki, Joseba Gurutz eta Josebari. Eta eskerrak gaur hemen gaurko egune posible itzeko, balan egin daben jente guztiari. Beti demostratu dugu antolaketan txarrak eskadile eta sozer garrantzizko gauza bat antolatzen dugunin, ba jente parte hartzen dabela eta lepu harri maute sakatzen laguntzen dabela. Orduan, amaitxu da gaurko egune, ondik ez da amaitxu, baina bueno, gaurko geuzari garrantzitsuena izen da jentik parte hartzie eta posik eta tranquil etorri bidear izen dabe lekure eta onda da, ordulaun, sarratu da maize eta Itzaskunek esan gutu da buru bat emaitzak eta nundi norako. Bueno, soluziona da nori. A ber, emaitzak, 360 boto emaile.
163,68. Hori izan da gure erronka, parte hartzie. Eta, bueno, irurota sortzi azpentzenten dut, posik egoteko modun gauzela. Gero hor, bai eskutan egon diz, irurote berrogeta maike, 183,10. Ez eskutan, 10. Guk lehen dugu, eurekin goda be, lagunduko txago egu. Gidan beste, eta, bueno, uste bali. Busturi, bai! Busturi, bai!